Guk hartu ditugu zuen ibilbideko abestirik ezagunenetako batzuk, sartu ditugu bideotxo batean, eta ez dago ondo guk esatea, baina nahiko simpatikoa geratu zaigu. Simpatikoa zeitzit. Orain areta galdera zailagoa. Iker, hasi zinetenetik musika panorama nola aldatu da? Ze behar badazuek hasieran CD-ak eta igual kasetak ere aterako zen dituzten, ja horrelakorik ez dago, adibidez. Bai. Beste aldaketarik? Bai, maketak eta, bueno, ez dakit, nik esango nuke, bai, era autosufizientziaren garaira pasatu garela nola baita esan. Kasike norberak bere buruakin egiten, nire taldiakin egin aldituela, igual, grabazio nahiko ja itxurosoak, eta ez, lehen, bueno, oso artesanala izan alziteken, ez, eta behar zendun beti, igual, estudio batetara jotzia edo. Hori alde batetik, gero zuzenekoetan, taldeen kopurua be bai, ez? Lehen, bueno, hori, anistasun handi baten, ez? Hartu gara, eta gero, eta anitzago, eta hori be eskertzekoa da, eta politxa da hori, eta... Hori positiboa izango da, noski? Guztiz era, ez? Azkenean, jendea musika egiten ikusten dozuenean, gazteak, zaharrak, edonor, horre beti posten zaitxu, ez? Orduan, nik bai esango nuke, anistasun batera, ez? Zabaltzen ari garela. Hasiera baten izan alzan musika askoz be konkretuagoa, heavyak, punkiak, rock. Eta orain badago tarteko mundua. Kriston kolore, ez? Baina alere bada, Eibar bada rockaren zehazka, zerbitu daude. Zaudetezuek zutagar, sukarra, kobra dago baita. Aritzu kobra jotzen zaita. Ni kobra asko gusta ez, osea, ez kobra, en plan, kobra egiten dizuten dira, musemateako, baina kobra bai. Gure bai. Roka ez da modaz pasako, behin ere? Nik uste musika orokorrean edo estiloak ere ziklikoa direla, ez? Baude garai batzuk, musika estilo batzuk, puri-purian daudenak eta horrela, eta beste batzuk, beste garai batean, bajuago daitezkenak eta egoten direnak, eta nik uste eraldatzen joango dela, eta, baita ere musika estiloak nahazten joango dira, eta beste berri batzuk sortzen, eta bueno, nik ez diot, badago jendea agian, kezkatuta dagoena, rokarekin, ez dakiz, eta, nik pentsatzen dut egitea dela importanteena, eta hori dela garrantzitsuena, gero ezagunagoa bihurtu edo hori, ez da garrantzizkoena musikaz gozatzea, eta... Zuekin natural bizi duzu hori. Hoi da, bai. Egia da, esan dugu, 20 urte elkarrekin, baina gero paraleloan beste kontu batzuk ere izan dituzue, kobra aipatu dugu, Zaloa, zuk ere zure proiektuak eta beste estilo batzuk, jazz, soul kantatzen ere entzun zaitugu. Bai, ez azkenean guztuak gauza pila gustatzen jakuzela da hori, ez? Eta gainera beti gustatzen jaku gauzak egitea eta aurrera eramatia. Eta gainera nik uste horrela laguntzen dabela bakoitzaren beharrak eta pizkata asetzera. Eta gero talbian errezago eramaten dituzula ere bai, ez? Eta espero geixa ditxea ere bai, Nik ez diot ez. Iturri hau ez da bila agortu. Ez gara izten orokorrean zertara. Baita gure musikan ere, jodezakegu batetik edo bestetik, eta bai, denetarik probatzen dugu. Beti. Esan genezake alare kokeinen benetako esentzia zuzenean dagoela, etxo? Bai, bi... Orain galdetuko dit, zer da kokeinen benetako esentzia? Relativista. Enuen filosofia ikasi, Bai, uste dut, diskoan konzeptu modu bat lantzen dugula eta zuzenean beste bat eta transmititzen dugula beste energia bat zuzenean eta iratzen jaku asko disfrutatzen dugu joten eta ematen digula publikoari hori batetik batera. Pasada badia, ni beti pitirri jartzen nahi. Beti.
zeitz polita hori, simpatiko itxusi eta pitirri aldiz oso polita. Bai, ze kokainekin badoa. Ez dakigu urte hurren berezi hau dela eta zuzeneko berezirik izango te den. Bueno, azteko herrian bertan hasiko gara, eta gero ikusi dugu, beste aukera gehiago dauden, hortan gabiltza, eta... Baina, bueno... Herrian eta plazan gainera, Ibarren Herrian eta Mintzagan. plazan, Ezta? Hasiko zarete. Hori da. Vale.